Egun hona, Maia. Kaixo, Iker. Berandu etorri naiz? Ez, orain txeritsi naiz. Ederki. Eta hori? Hau, Bai, zer da? tira, zu kautoa, eta nik gosaria. Oi, ze goxoa. Hartu, Ez, gero jango dut. nahi duzun bezala. Iker! Zer? Autoa zikinduko duzu? Tira, Zer? nahiko zikina dago. Zu bai zikina. Gorde hori.